horixe beren kapen hori gogoratuko dugu, emakumeak mundua inkeran gizon emakumeei emoten zen beren kapen berbera. Bere kapen horregaz mundua gerokaratu daigun, eta mundu kontasunak egokitasunez erabili daiguzan. Solidaritzabidean egiten da joko oikun dago, solidaritzabidean. Parrokiako premia erantzuteko zan lehenako denporetan. Parrokiako premia erantzuteko egiten zan ohitura hau eurrera doa. Eta duten, erdiek, hemen bazendan diru erdiek edituko da parrokiarako, baina beste erdiek Caritasen egongo dut zen. Gixio Caritasen premia gorria, hainbeste reakzio erantzuna monteko. Orduen erdi bat, ara dira. Orduen bertzeixue, amen, Lazaro egiten da bezan enkante guztiek, helburu on bat, ona benetan. Eta hona da berez, orduen entzutu gure evangelioa kontu nukile, gure txamponak soltetik egitxeak.